Ni etorri naiz, etxeak lau bat ditu, kaixo, gero arte bihar eguraldi hona egingo du. Oso testo koherentea iruditu zaizue? Bueno, horixe da landuko duguna. Testu koherente bat idazteko tresna batzuk ikusiko ditugulako. Bueno, lehenik eta behin, egingo duguna da paragrafo bat idatzi, baina paragrafo hori idazteko ez dizugu gaia emango. Esango dizugu nahi eta nahi ez, testu antolatzaile batzuk erabili behar dituzula. Testu antolatzaileak zer diren? Bueno, gero ikusiko dugu, testu antolatzaileak direla, testuari koherentzia ematen lagunduko diguten tresna batzuk. Eta horien barnean, badira batzuk, lokailuak, asko erabiltzen ditugunak, beraz, naiz eta horiek guztiak lokailuak dira. Normalean asko erabiltzen ditugu, baina beste asko ez ditugu ezagutzen eta ez ditugu erabiltzen. Ariketa pare bat egingo ditugu, bai testu antolatzaileak eta baita ere lokailuak lantzeko, batez ere berriak ezagutzeko. Eta noski, nola ez idazlan bat ere egin beharko duzu eta kasu honetan aholkuak emango dizkigu.